Arre mandoko, bihar Tolosaraino, etzi Iruñaraino, handik zerrekarriko Egisa aitorten baldin badotzuegu, hau hain azkardua, ez dugula bukatzerik nahi. Baina, bueno, hau ezin dago ezer gelditu. Begien goseak zatitu ninduen sabelea minurriak dantzan ditut orain nik bitartean belarrira kantatu nahi dizut sartzazu zure mingainori nire ahora egongo gero nahikoa dut berandu daia da atzoko biktima bakarra zu zara baina zerra raiotan ari zara porrotx? No dijo hau? Juancho... Ez dakit, Pirritx, ez dakit. Zerbait gertatzen zaio? Bai, arraro dao. Porrotx, mesedez. Baina, barkatu, Aizue, barkatu, hola, abesti erdian, ez dakit. Lagunok, ikuskizun hau bertan bera gelditzen da. Porrotx, mesedez. Alegina, suspendituta dago. Baina... Etxera denak etxera, mesedez. Porrotx, baina, zer gertatzen zaizu? Pirritx, debekatuta dago hemen kantatzea, debekatuta dago musika, hemen ez dago paperik, ez dago baimenik, ez dago legerik, Pirritx! Baina zer diozu? Eta gauza bat esango dizut, ni ez naiz Porrotx! Porrotx! Itxuzi! Gaiztua! Ta nor zara orduan, potrotxala! Pamplonako txorizoa naiz! Pamplonako txorizua? Ez alduzu ikusten, Pirritx? Piromanoa dia, zu txikia pizten dituzte, eta zu txikietatik zu handiak sortzen dira! Eta? Bueno, Porrotx, nahikoa da, Nik itxaliko ditu denak. Porrotx, mesedez! Porrotx! Porrotx! Barkatu, A la cama! A la cama! A la cama! Porrotx! Aizue, ara, saioa izan duguta, goze etorri da eta... Beno, gozeak etorri da eta... Ara, txorizo Pamplona gehiagi jandu. Pamplonan txorizo asko dago. Euskal Herrian mundu osoan dago txorizo gehiagi. Porrotx, hartu seinalea eta segi txokora, Mesedez. Eta haure bai, eta jo. Lagunduko izute. Txintxua naizelako. Arre mandoko, bihar Tolosaraino, etzi Iruñaraino, handik zerrekarriko